Eta gure egia, gure egitan egiten dugu kontzertuak egaziko besta endako. Lehengo kalakako ostatia eta orain xintxa ostatia da. Gaur izanen da Renouaz de Punk eta Buzbo, dira ipagaldeko taldeak. Dura 3 urte, ogitu gure lagunak, ukantzuen ideia famatu hori. Rono kantariaren kantuak biziki maite zituela eta melodiak eta bakarrik hasi zen jotzen hola kantu bat edo bi eta azkenean etorri zitzaion ideia lagunekin jotzea, bizka bat Ronoren repertorioko kantu horiek berriz biziaraztea eta bat ere rock edo punk modura. Orduan, kantu batekin lehenik hasi zen, bera bakarrik, Où est-ce que j'ai mis mon flingue, eta gero ideia hori sakondu zuen, eta casting poli bat atximan zuen, Berduf baterian, Deni bafiolea, ni ohituren aspaldiko laguna gitarran, eta ohitu bera, hautsa eta gitarra jotzeko. Ikusi ginoen askifite, kantu horiek askiongi funtzionatzen zutela rock modura. Naiz eta hautsak eta hitzak batez ere garrantzia handia duen Ronoren musikan eta batez ere kantautore bat denez testuak argot respetatu behar zirela eta intzinean atxiki behar zirela gogo haukanez, siginen pixkat kantu horien moldatzen. Gure ideia ez da batez ere parodia bat edo egitea, baina Renori gehiago, omen bat edo omenaldi bat edo egitea, bere kantuak rock modura moldatuz. Erran dezakegu, birziklatzaileak girela. Hori betidanik izan dira, lako gauzak. Lehengo gauzekin, gauzak berritzen dira, hori munduaren historioa da ere. Batez ere testuetan da punki bat, ikusten duzu Société, tu ne m'auras pas, Où est-ce que j'ai mis mon flingue eta holako kantuetan, punkiek kantatzen dituzten gauzak direla, zerteari egindako muturreko bat, erran ezagun. Gero musika gehiago variete edo komertzialagoa zuen, baina espiritualetik eta testonaletik ez da dudarik. Kontrakultura hori pixka bat aipatzen badugu, nik uste dut hori beti izan da, leku guzietan bada, eta orai interneten bidez eta gauza horiek gehiago ikusten dira. Ez da gero norberaren responsabilitatea da, ze ikusten duzun pantailaren atzean. Hori gauza interesgarriak badira pantaila guztien atzean, baina sekulako astokeriak ere bai. Orduan kontrakultura existitzen da, denetan, eta hori gehiago ikusten alda, baina bakoitzaren responsabilitatea da. Hori Rono uste dut denek edo kantu bat edo bi edo gure bizian hori entzun dugu momentu batez eta beti horretzapen batzu ere lotua direla horako kantu bati edola sigur naiz.
Atera ginen 5-6 turuko bizkatxo bat eta orain proiektua dugu 12ko bat edo ateratzea urte bukaera edo duen urte hasierako. Honoren errepertorioa biziki aberatsa da, hor 15 bat kantu hartu ditugu eta badugu oino aukera eta horako gauzak segitzeko. Honoren bertsioak egiteko beharrezkoa da desafinatzea? Beharrik ez, baina gu ere batzutan desafinatzen gira. Les poings serrés au fond des poches de son blouson. Angelo flippe pas mort, il est encore plombé. Il accuse le bon Dieu et la fatalité. Mais au fond de sa caboche, il se fait pas d'illusions. À force de cartonner dans tous les azimuts, des gonzesses qui ont le cœur planté en haut des cuisses, la rouquine du pressing, des minettes ou des putes. Sûr qu'il n'a pas fini d'en connaître des choses tristes.